Orain, sortuko dugu berriro tarea edo lan bat. Izenburua jarriko dugu. Eta adibideak. Kasu honetan, nahi dugu dokumento bat sortu. Gero ikasleek dokumento horietan bakoitza berean deskribapena egiteko. Horretarako, sortuko dugu hemen bertan dokumentoa. Alboko pestainan zabalduko da dokumento berri bat. Eta hor, nahi dugun izenburua edo nahi ditugun argibideak sartuko ditugu. Adibidez, kasu honetan deskribapen bat da, baina ariketa desberdinak izan daitezke. Sortuta dagoenean dokumentoa, berriro bueltatzen naiz beste pestainera, eta kasu honetan fijatuko gara eskumaldean. Dokumento hau ikasleek ikusi ahal dute, baina hemen emanda beste aukerak agertzen dira. Bigarren aukera da ikasleek editatu ahal dutela artxiboa, baina guk ez nahi dugu berdinean guztiak idaztea. Beraz, interesatzen zaiguna da hirugarren aukera, hacer una copia para cada alumno. Klik ematen diogu eta zuzenean ikasleak klik egiterakoan sortuko zaio berarentzat kopia bat, bere izenarekin. Hau eginda dagoenean, nik gomendatzen dizuet ja, eskumaldean dagoen atalan, ja aukeratzea zein gaian sartuko dugu tarea hau. Kasu honetan, udalerriaren gaian. Beraz, aukeratzen dut ja eta sortzen dut. Hau egin ondoren, ikusiko dugu nola zuzenean lana sartu duen hemen goian. Justo lehenengo gaiaren azpian. Nahi badugu lekuz aldatu, bera eraman aldut edo gora. Nahi dudan tokian jartzen.